Arratsaldean ikusle zer modu zongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 8, astelena asteragoa eguneko titularrekin. Iruñeko udaleko alderdi guztiek egin dute bat Tomas Caballero UPNeko zinegotzi-ohiari Iruñan egindako omenaldian eta kil zuenetik 19 urte bete diren egunean. UPNek eskatuta zizurtzen da eremuez euskaldunera pasatzeko aukera aztertuko dute. Txeikouna Senegaldarra txantrean gelditzeko eskatu dute bizilagunek. Arrazoiak herri ekimenak euskal presionaldeko aldarria zabaldu du Iruñeko Aldezarreko kaletatik. Ezkabako kartzelako iesaldia omentzeko hainbat ekimen antolatu ditu Nafarroako gobernuak. Iruñako udalak gaztaroaren eta haurtzaroaren lehenengo plan egitasmoa aurkeztu du. Emakume aintzindarien parkeko 6 emakumeak ikusarazteko informazio panela jarri ditu Iruñako udalak. Osasunak jipoia jaso du Valentziaren aurka. Astelehen honetako albisteekin hasteko Iruñeko udaleko alderdi guztiek bat egin dute Tomas Caballero UPNeko zinegotzi-ohiari Iruñean egindako omenaldian eta hil zuenetik 19 urte bete diren egunean. Iruñeko alderdi guztien ordezkariek Joseba Siron bertako alkatea buruz zutela Tomas Caballero UPNeko zinegotziari Iruñean egin zaion omenaldian parte hartu dute eta hil zuenetik 19 urte bete diren egunean. Caballeroren senitateko ez gain, alderdi politikoetako eta erakundetako ordezkaritza zabala bertaratu dira ekitaldira. Besteak beste, Uxue Barkos Nafarroako gobernuko presidentea, Miguel Sanz presidente ohia edota Carmen Alba gobernu ordezkaria. Javier Caballerok, eraildako zinegotziaren semeak ordezkapen zabal hori eta batez ere Iruñako udaleko alderdi guztietako zinegotzien parte hartzean nabarmendu eta eskertu du Iruñeko San Jose hilerrian egin den ekitaldean. Javier Caballerok onartu duenez, ekitaldia garrantzitsua da, are gehiago iruindar guztien ordezkaritza politikoa dagoelako. Jarrera horrek zalantza gabe lagundu egiten duela esan du. Horrez gain, etak hirian utzi dituen 26 biktimei zabaldu die omenaldia. UPNek eskatuta zizurko zendea eremuez euskaldunera aldatzeko aukera aztertuko dute. Udalerri horretan gehiengo osoa du UPNek eta osoko bilkuran aurrera ateraz gero parlamentura iritsiko da eskaera. Gero gobernuak hartu beharko du ardura aldaketa hori gauzatu dadin. Osoko bilkuran planteatuko du UPNek eremu misto utzi eta ez euskaldunera pasatzeko proposamena. Gehiengo osoa du UPNek zizurko zendean eta hortan udalerriko osoko bilkuran aurrera ateraz gero parlamentura iritsiko da eskaera hori eta gobernuak hartu beharko luke ardura aldaketa hori gauza dadin. Herritarrei eskubidea murriztu eginen zaizkie eremu mistotik eremu ez euskaldunera pasatzeko UPNren proposamena aurrera ateraz gero. Asteazkenean izanen da zizurko zendean osoko bilkura eta UPNren asmoa egun horretan euren proposamena planteatzea da. Herritar gehienen nahia errespetatzeko eskatzen ari da zizur zendeako UPN eta hala egiteko eskatu dio parlamentuari ere gainerako herriekin egiten duen bezala. 53 udalerri dira eskubideak herritarrei handitzeko nahia erakutsi eta eremu ez euskalduna uzteko eskaera egin dutenak eremu mistora pasatzeko. 6 zinegotzi ditu UPNek zizur zendean eta alkatea ere UPNrena da. Erraniaga taldeak 3 zinegotzi ditu, zizurko independienteek zinegotzi bat dute eta beste zinegotzi batuk geroa baik. Txeikouna Senegaldarra txantrean gelditzeko eskatu dute hainbat bizilagunek atzo egindako manifestazioan. Txantrako bizilagun eta kideek manifestazio egin zuten atzo, Txeikounaren egoera salatzeko paperik ez duelako Senegalera itzularazi dezakete. Txantrako kaleak lepo bete ziren beste behin atzoko manifestazioan, 11 urte dira dagoeneko Txeikouna bertan bizi dela eta orain paperik gabe dagoelako Senegalera itzularazi dezakete. Epaiketa izan ondoren epaiaren erabakiaren zain daude. Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin. Arrazoiak herri ekimenak euskal presoen aldeko aldarria zabaldu du Iruñeko Aldezarreko kaletatik. Aldezarreko kaleak euskal presoen eskubideen aldeko arrazoiekin bete dituzte asteburu honetan. Hona hemen asteburuan Iruñean izandako aldarrikapenen bideoa. Eta horrekin nahi dugu bukatzea.
Orduan bururatu zitzaigun auzoan hori buruz hitz egitea auzokideekin, eta jarri genuen egun bat, guztiok elkartzeko, eta bururatu zitzaigun ateratzea argazki bat, kaleko argazki bat, eta ez plaza batean, bakoitza bere kalean. Orduan horregatik kalez kale elkartasuna izenburuan izendatu genuen egun hau. Eta hemen gaude horregatik. Alde Zaharreko kale guztietatik atera da jendea, argazki bat ateratzeko dispersioaren aurkako dauden jendea. Orduan horregatik oso pozik gaude, jendetsua izan da eta oso polita, amarretakoak egin dugu aitzaki horrekin, kale batzuetan, eta giroa ikusten duzue, oso hurbila, eta bada ordua honekin bukatzeko, aspaldi bukatu behar zela, hau sekulako bengantza da eta inhumano tratu bat, inoiz baino gaizkiago daude presoek, eta gaixo dauden presoak, egoera hori dago ja insufrible, benetan honekin bukatu behar. Ezkabako kartzelako ihesaldia aumentzeko hainbat ekimen antolatu ditu Nafarroako gobernuak. Heldu den urtean beteko dira 80 urte makina bat presok espetxetik ihes egitea lortu zutenetik, eta memoria, justizia eta erreparazioa gogoan 11 ekimen aurkeztu dituzte Ana Oio, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilariak, eta Álvaro Baraibar, bakea, elkarbizitza eta giza eskubideen arloko zuzendariak Ezkaba proiektua izenarekin. Lehenik eta behin Ezkabatik ihes egindakoen arrastoak bilatzen jarraituko dute, desobiratze lanak egiteko asmotan, Arantzadi elkartearen laguntzaz jada ia zabiatutako bidean. Memoria elkartekin bat garatutako egitasmoa dela azaldu du Baraibarrek. Bigarrenik, ihes egin zutenek segitutako bidea markatuko duen bidea aurkeztu dute. GR 225 izan ere, maiatzak 5 zituenean egin zuten hanka presoek. Zehaztu dute dena dela, bidea aurretik ere bazegoela Fermin Ezkieta, Rafa Aldai eta Fernando Martikorenaren eskutik. Hirugarrenik, botilen hilerrian gaztentzako nazioarteko lan eremua muntatuko dute 131 presoen arrastoak gordetzen dituen kanpo santuan. Laugarrenik, presoen inguruko emakumeen elkartasun sareek izandako indarra gogoan liburu bat kaleratuko du Nafarroako gobernuak, Amaiako Batxen ikerketa ardatz hartuta. Aurten argitaratuko dute, gainera, dinamika berberaren bueltan, ikerketa horretan oinarritutako erakusketa zabalduko dute eta datorren urtean presoen objektuak erakusteko. Ezkaba proiektu oso garrantzitsua dela esan du Oio kontseilariak, desmemoriari aurre egiten diolako. Eta Iruñako udalak haurtzaroaren eta gaztaroaren lehenengo plan egitasmoa aurkeztu du. Helburua haurren eta gazten eskubideak ziurtatzea. Oinarrezko 4 balore dauzka haurren eta gazteen parte hartze eskubidea bermatzea, haiei eragiten dieten gauzen gainean iritzia eman ahal izateko, argitasuna eta gardentasuna, plana irisgarria izan dadin eta aurrentzako hizkuntza egokia izan dezan, haurrek programetan bete beharreko rolari buruz hausnartzea eta parte hartzearekin lotutako emaitzak ukigarriak eta adingabekoen bizitzarekin lotutakoak izatea, aukeratutako talden jakinminak, beharrak, keskakizunak eta proposamenak ezagutzea eta ulertzea da xedea. Zeharkako helburu bezala inplikatutako pertsonen aberastasuna bilatzen du, batez ere 18 urtetik azpikoena, komunitatearen sorkuntzaren aldeko giroa sortu nahi du eta genero eta kulturaniztasun perspektiba txertatu nahi ditu. Diagnostikoari ekinen diote orain, faktore asko kontuan izan da, esaterako adin txikikoekin lan egiten duten eragileen iritzia eta herritar zaurgarrien egoera. 2018ko urtarrietik ekainera idatziko dute planaren lehen zirriborroa eta ekarpenak jaso ostean onartuko dute. Eta Iruñako udalarekin jarraituz, emakume aitzindarien parkeko 6 emakumeren izenak ikusarazteko informazio panelak jarri ditu, erran bezala Iruñako udalak. Iruñeko alkate Joseba Sironek eta berdintasuneko zinegotzi berezi Laura Berrok udalbatzako beste ordezkari batzuekin baterekin dute bisita emakume aitzindarien parkera, topagune publiko bat zeinak Lezkairu eta Amun Jardin Lizeoa ikastetxeko atzealdea lotzen baititu Mendillorriko sarerarekin. Alkatetzaren erabaki bidez ezarri zen parkearen izena,
zeina jada parkean diren 3 plaketan agertzen baitira. Halaber, gaurtik aurrera ikusgai daude leku gakoetan paratutako 6 informazio panel, non azaltzen baita parkearen plazatxoei izena ematen dieten emakume jakin batzuen inguruko istorioa. Zientzia, irakaskuntza eta sorkuntza artistikoan eta kasu askotan konpromiso politikoengatik nabarmendu dira Iruñeko udalak omendu dituen emakumeak, zeina genero berdintasunaren aldeko borrokan ikono izan ziren. Ekitaldean egon dira omendutako emakumeen senide eta lagunak, eta baita ere emakumeak izendatu Iruñan lantaldeko, emakumearen udal kontseiluko eta emakumeen elkarte eta kolektibotako ordezkariak. Alkatetzak hartutako erabakia 2013 urtean osoko bilkuran hartutako beste erabaki baten harira dator. Erabaki horretan aldarrikatzen ziren meritu nahikoak dituzten emakumeak omentzeko, herritargunek gehiago hartara emakume horien izenak ezagutzera eman eta memoria aintzat hartzeko. Eta futbolean Osasuna jipoia jaso du Valentziaren aurkako norgehiagokan. Osasunak 4-1 galdu du Valentziaren aurka Mestaian, etxeko taldea nagusi izan zen berdegunan eta merezitako garaipena lortu zuen. Valentziak norgehiagokako 22. minutuan hartu zuen aurrea markagailuan Garaik sartutako golaren bitartez. 4 minutu beranduago Osasunak lehia berdintzeko abaguna izan zuen, baina Jaume atezainak gelditu bikaina egin zuen Zientzaren errematearen aurrean. Atsedenaldira iritsi orduko 58. minutuan Valentziak 2. gola sartu zuen. Bigarren zatiari gogotsu ekin zion Osasunak eta gola sartzeko aukera izan zuen 56. minutuan. Minutuak pasatzen ziren enean, Valentzia baloiaren jabe egin zen eta 70. minutuan Zazak 3 eta hutsekoa sartu zuen. Gorritxuek defentsan egindako hutsaz baliatuta. Azken minutuetan lur jota egon zen Osasuna eta 78. minutuan Rodrigok 4 eta hutsekoa sartu zuen. Neurketako azken minutuan Olabidek 4-1 sartu zuen emaitza txukuntzeko behintzat. Guazonaren eguneko errepasoa egitera titularrekin. Iruñeko udaleko alderdi guztiek egin dute bat Tomas Caballero UPNeko zinegotzi ohiari Iruñan egindako omenaldian eta kil zuenetik 19 urte bete diren egunean. UPNek eskatuta zizurtzen da eremuez euskaldunera pasatzeko aukera aztertuko dute. Txeiko una Senegaldarra txantrean gelditzeko eskatu dute bizilagunek. Arrazoiak herri ekimenak euskal presionaldeko aldarria zabaldu du Iruñeko aldezarreko kaletatik. Ezkabako kartzelako iesaldia omentzeko hainbat ekimen antolatu ditu Nafarroako gobernuak. Iruñako udalak gaztaroaren eta haurtzaroaren lehenengo plan egitasmoa aurkeztu du. Emakume aintzindarien parkeko 6 emakumeak ikusarazteko informazio panela jarri ditu Iruñako udalak. Osasunak jipoia jaso du Valentziaren aurka. Eta berzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arretagatik eta astelehen ona izan. Bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara.
Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.